Eta egia esan beste konturik ez dago eta buruan, jaski, ikusi berri dut animalien dokumentalak eta tartek harrapatze ditut dordokak zu. Bata bestearen gainean jarri, euren harremanak eta ze zarata. Ez ezaztazu, ikusi zu dordok, aberregin. Egite dute. Eta nik hasi aurretik esaten eta saltzen benetan dordokek klitorise dakoie. Orduen, emiek, orduen ez da erreproduzitzeko bakarrik. Gozo-gozoa ere bai. Gozo-gozoa ere bada, orduan da. Ez da erreprodukziorako bakarrik. Datozela, gure lehiakidea, pasa! Mikel eta Maia, Jon eta Lenin! Mesedez, arreta zentzun badituzu gure esanak, Gregorio nola egiten du, dordokak? Gustuta bazue bide hori? Bai. Merezi du, Gauero jartzen dut. Gainera, bueno, orain asko aldarrikatzen da, slow sex eta mobi dago, ez da? Dordokena alakoa da. Ala beharrez, esan nahi dut ez eskatu. Ja, ez baitakigu zuei ze esan ere. Guki ala gabe. 14. saioa, Gregorio eta esatu. Epa! Ondo, Oso ondo. Datuak ona dira. Oso ondo. 3.450 euro irabazi. Borrokan segin nahi hori bai, ez da? Bai. Ze azkeneko sokatiretan, bat atzera ere egin dugu. Ia gaur, zentzumen guztiak aktibatu eta sokatiran ere. Hori da. Aurrera egin. Animo eta sorte hon bikote. Mikel eta Maia eta zuentzape beste txalo bat 10. saioa. Zarautz eta Iriazabaldarrak entzun eta urrezko galderan erregerreinak. Bestela, barkatu, bestela hil egingo etuta amaiak andoain garra da. Bai, ahi ezablen bizi. Ondo. Eta urrezko koroa bai ez da? Urrezko galderetan erregerreinak bai. Horren ondorioz, 3.425 euro zuen merkagailuan. Ondo? Ikasten eta bidaietzen saltsak egiten, gauzazko ikasten gabiltzen. Pilo bat. Ikasi dugu dordokek ere egiten dutela. Hori ere bai, Mikelekin godu. Hori ez da bila zondo, Azkarregi. Hori da emea esan ez, horrez, jode! Ba, ikusi da argita garbi, Mikel Amaia gozatzera bat ozela, ongietorri gaur be. Hori. Jon eta Helene. Gabon. Gabon ezagute. Pentsatzen noragatu. Nola etorri gara da, eta? Bai, pixka pentsatzen. Bai. Hau da, pixka zuek erlaxatzeko ere. Bai. Urduri etorri gara? Bueno, pixka. Tamañan, ez da? Bai, Nondik etorri gara? Nondik? Beasaindio. Beasaindio. Beasaingo kasta, oierriko kasta. Jone, ikasketak eta? Ade ikasten nahi naiz. Ade ikasten ari zara. Eta? Ondo. Bai. Txuroso. Gozatzen? Bai. Klasean ere entzuten da, tarteka hor gutxi ez da? Klasen, Asko ikasi behar. Espero ez. Asko ikasi behar. Helene, zu berriz? Aurrezkuntza ikasi edu hain irakasle. Aha. Bueno, baina bitartean? Jangelan ebailanen ibili naiz. Horita hori, Jangelan umeak eta ondo goberatzen Ikusin barko zan jangelako lana, Bai, ez da. Espinak gaudenean da. Hor bai komeriak. Ze asmorekin gatoz, Jone? Ba, ondo pasatzeko. Bai? Bai. Hori, asmo nagusia hori? Bai, gero pasatzen bagea saioz, ba, hobe. Eta nor animatuta, edo nola izan dago? Bai? Bai, erabat. Bai. Baina Helene zu ere, dinot, Bai, hausar? bueno, bai, ja... Bai, derrigortuta baina, gustora. Abentura berri bat. Bai. Ia ba, dordoken pare, gozatzen dugun. Animo bikote zorte hon. Eskarrik asko. Ongietorri tondo entzun. Miluzako zakuan, tambor batzuk zuek? 108.000 euro! Toki ona institutua beratik eta denok batera dordokak egiten du. Txano bero bat batzuek. Eta listo, honekin itxi dugu ya. Ondo? Dordoken atala. Oso ondo, animalien dokumentalak beti top oso fanak izan gara. Balanien hasiko gara. Arrastoz arrasto. Puntuak pilatzeko momentua, Gregorio Santi, lehenengo taula. Parranda ondoren, ez du, atera nahi izaten. Ajea. Ahotsak. Lehenbizikoa nahizu. Ahotsa urratu da, markagailuare ondo urratu, puntu. Oso ondo. Irrati kontuak eta bikoizleak izan ditugulako, lehenenguen, 2. taulara goaz. Mikel Amaia. Batzuena, besteena baino finagoa da. Belarria. Sudurre. Ilea. Zulo txiki asko dauzka? Belakia, edo esponja. Esponja.
Azala. Larru azala, oso ondo. Horreta harpuntu. Jon Helene oso ondo, eta hirugarren taula, zeuek estrainatu? Zureak primeran usaintzen du. Koloniak. Aixanti. Ilea. Mikel Amaia. Desodoranteak. Beti garbi aurkituko duzu. Gela. Oso gertu lehen. Bai. Txampu. Larogeita harpuntu. Ondo hiru taldiek, bikain. Shampoo aditua. Bai. Gomendi horik edo? Zuretzako? Adibidez? Bastakit, hola urrutitik ikusita igual hidratante bat, Bai. lehor xamar. Lehor ustez, xamar. Bai. Bueno. Nire gerra da, lehorra edo ezea, baina dagoen bitartean. Bai, Dagoela, hori da. Ez da gutxi horita. Ze. Pregori zenti hartu lekua bezalez. Bai. Mikel Amaia bestaldean. Bai, horretara etorri gara. Hori da. Imintzioak, denbora. Txaram, pentsatu ondo. Jakin. Hortzak. Enpastea. Bai. Oso ondo. Abeslaria, karaoke bat. Karaokea. Bikain. Zer Zer da? Forja. Ez. Epaile bat. Bai. Eta? Epaiketa bat. Epaitua. Abokatua. Bai. Abokatua eta epailea. Bai. Egiten trebe, asmatzen trebe, 10 programa Dena, onak. txiki, dana batera. 70 puntu oso ondo bitaldeak. Iritsi berri ere laguntzeko prestuek. Mikel Amaia hartu lekua ba. Jon eta Helene bestaldean. Denok ere ondo hasi gara. Segi hortan, denbora. Pentsatu horrena, Eta ekin? Hegazkine. Txorie. Kometa. Espaziontzie. Drona. Astronauta. Mikel beste modu batera edo. Aliena. Hortxe gabiltz. Izarra. Gertu, Zakit. Aldaketa. Aldaketa? Komune. Bai. Komunen eseita. Komune garbitu. Komuna garbitu, oso ondo. Eta hau. Arrantzan. Arrantzalea. Kapitaine. Kontuz, nortu dira? Umea. Bai, eta? Atxe semei arrantzan erakusten, no? Atxe eta semea arrantzan. Bai, oso ondo, bai. Jateko. Zopea, zakit. Gertu gabiltza, Txorie. Zer? Zer jarri du hor? Zopea, olioa, oliaskoa. Ez. Kazuela. Omnie. Bai. Bai. Zuleko, Berak hartu du sustu, gero Mikelek sustu. Zanok hartu du sustu. Plater regalaria. Beste erabate, esan berdet. Zopa, eta zopa platerean. Plater regalaria. Baina lotura oso logikoa da zopatik omnira ere, dinot. Ederto danak 70 Bagoitza puntu. Zer gata ditugu, zopa estralurtarrak beha zainen? A ber, lehenauko kin, Claro. aliena. Izan ere. Bai. Eta imintzioka zer moduzuek? Bueno, Fizikoa. saiauko gea. Pelontza, animo, Hartu legua. Jon Helene, beldurri gabe. Bai. Aldi seguro. Beste iruko bat emila, demora. Guazen? Eskutaketetan. Espia bat. Lapur bat. Oso, espioia. Lepokoa. Jirafa. Bikain. Irugarrena? Gidaria eta umea. Ez. Gidaria, bai, baina... Nola moto bikoa dana. Sidekar. Ez. Gidaria eta akompainantea. Ez. Eta bere launa, bere zena. Kopilotoa. Kopilotoa. Bale, eta? Kopilota eta... Rally batean. Piloto eta kopilotoa Bai, rally oso ondo. batean. Bai. Ondo. Oso garantitxua, kaskoaren elementua ere. Ezakit hemen, razinzaleri badago, ralliak. Bueno, bakarrik geratu gara. Bai. 70 puntu! Bai, puntu! Bueno, zegoetan ataula.
Boa, nire egia zan. Inorrez, Natalia bakarrik. Orain piloto eroglifikotan ere, ezta? Erto, eroglifikoak. Datoz, puntuak banatzeko zegoen artien. Adi, lehenenkoa, Gregorio Santi, denpara. Ez dizuet esango? Emateko. Emarroka. Beien? Beien, arria. Bestera batera. Ema? Arkaitza. Emango Emaitza. Emaitza. Dosatik. Emazta honik usan dugu, ema, eta aitza, arkaitza, aitza, emaitza. Osando. Pilotoak ema, kopilotoak aitza, bien artean. Osando. Bigarren eroglifikoa denpora. Urrun dago. Kamerun. Ez. Kan. Ra. Genra, zera? Kenia. Adarra. Vale. Adarranka. Adarranka. Adarra. Adarra. Eraiketa? Kenka. Adara. Adara. Adana. Udara. Urrun dago, kan. Udan. Kan adarra. Kanadan. Kanadan. Kanadarra ikusten dugu, ken-ra. Eragiketa egin behar da, ra kenduta adarrari, Kanada. Kanada. Lehenbiziko bai, berroita gar puntu. Kamerun, urrun dago, oso urrun. Iñaki, zuzenean, ondo. Mikel eta Moia, upazuek eroglifiko pare bat zuen zape, eta lehenengo hause, denpora. Jarri zaitezte? Naka. Bai. Naka. Binaka. Ez? Irunaka. Ez? Launaka. Ez? Banaka. Bosnaka, oso ondo? Bosko, guazeneko pertsonaia, korik ez, lehenengo partea behar dugulako, bos. Na, sodioaren zeinu kimikoa, ka. Bosnaka, oso ondo. Ondo. Mikel, oso teknikona, Bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Eraman eskolara. Vale. Txirula. Txirula. Bikain. Txere dara ekenduta, teixago izen irla daukagu, u hori, eta irakurtzen dugu, irula, txirula. Osondo. Txirula, mirula. Jotzen eta trebeak? Ez. Ez da beharrik ere. Eun puntu. Eta lehen eroglifiko batzuk. Zemuz? Bueno, bestenak ondo. Bai, Hauen asmo ditugu, baina hauen gurek. Ba, orduen zuenak beba. Seguru, lehenengo hausen, neskak, denpora. Enbide hori izan da. Jokatua. Hasi irakurtzen. Ondo jokatua. Oso ondo? Donota ikusten dugu, jokatua behien, ez zaitu gustatu hau. Ondo jokatua. Ja, katua jotzea eta, ez? Ia ba. Baina eroglio kato batako? Halako jarrirarik ez dugu sustatzen guk hemen ilutzen, Eroglion katu ezer? Ondo Orduan jokatu ezer, azarratu da? Beste inorrez daukata, baina honek ere ideia faltata. Ez dakigu. Ondo, neskak? Ondo, bigarren eroglifikoa denpora. Marrazki bat zegoen. Binetan. Mister, binetan. Oso ondo. Txoko lanak, Ondo, neskak, eun puntu! Eta Gasteizera egingo dugu, Koldo Rodríguez bidalitako zaziki baten bila. Oso ondo? Amerikako parkinean, Bai. hain zuzen, kartel, topatu baitu berak, eta kartela dio. Ibilgailua jaso aurretik ordain ezazu aparkaldia lehenengo solairuko. Eta dinot, nor dago honen atzean eiazki? Ez da ere, eneko utxen itzulpen bat izango. Lehenengo solairuko king dena dela. Ezkerrik Koldo, apa Koldo, ezker. Lanez gainezka da, eneko utx, lanez gainezka. Bai, ez dut coachinetik eta asko ez dira eman. Bera, ze, animoa gora, Irutzeko eskua! Zer? Zer, entzun dut, ostia, esan dut. Gabesteko preste, no? Bai. Bai. Bat, bi, eta hiru. Irutzeko esku, atxeratu ezazu, esku honetan dago zure ondare. Bona zareten da. Gregorio Santi, ekin lanari, lehenbiziko eskua. Aldaketa handia. Ze lurraldetan dago Baronatarren dorretxea.
Bizkaian, Araban, Nafarroan edo Zuberoan? Araban. Bai. Araban. Oso ondo. Bagare, ondo. A. Kaktus batek, batez beste, zenbat iraun dezake urik gabe? 8 urte, 5 urte, 2 urte edo 8 hilabete? Bi, venga. 2 urte. Ondo. Ahi ba. Txean baduzu, Ez? Bai, hiltzan. Bai, 2 urte pasatxo, ja. Bizka guzio irauntzune. Bai, Entzun hau. Lamin iturritik gertu. 6 hiltxu bielata. Dena aida aldatzen. Zeinekin lotzen ditugu hitzok? Zetak, neomak, kepa junkera, etxepe... Neomak. Berra batea? Zetak. Bai. Zetaken intro bat edo. Erre batzuk? Aurrera. Ze mendikateren parte da Denali mendia. Himalaia, Andeak, Balkanetako mendikatea edo Alaskakoa. Usted... Balkanetakoa? Ez, zen. Bai, Europan dago. Bai, Balkanetako mendikatea. Zer zuzena? Alaska. Hori bai. Itzena zuen zitzen. Ibatzuk? Eta aurrera. Denean, albiste bat lortzeko, esan dudan bezala lekuetara joan beharra dago, eta ahotskorteak bildu, informazioa bildu, gero redakziora bueltatu. Ze kazetari entzun dugu? Mikel Aiestaran, Asier Odriozola, Xabier Madariaga edo Xabier Usabiaga. Bai. Xabier Usabiaga. Asier Odriozola. Oso ondo. Bai. Teletra. Aldaketa handia. Aurrera ingo dugu. Non aurkituko dugu anisakiz parasitoa? Barazkia, arrautza, aragia, arraina... Arraina. Bai. Ba, gero eta gehiago, ure bero dagoelako. Bai. Eta ure bero eta anisakizez bete eta lebatzak eta... Alergia diot nik. Bai, Guau. Kontuz ba. Ba, hobeto, hau oso hilgarria da, Bai. Uletra agertu da, Gregorio Xanti. Ez. Aurrera ba. Ze elementu kimikoren ikurra da HG. Merkurioa, hafnioa, hazioa, estainua. Merkurioa. Oso ondo. Kabatzuk. Azalpenak dio, Iker Irribarria pilotari hoiak elkarrizketa batean esana. Aldaketa handia. Alegia. Segi egingo dugu, lanean? Bai. Nik ez egin. Bai, segitzu. Segi. Zer remonte gertatzen ari da Euskal Herriko panorama musikalean. Batxargura eta teknokaka modan daude ala. Txonetan regetoia jartzen dute. Ze talde entzun dugu, Roten Amairu, Zartako K, azken sustraiak edo Nafarroa, bat bost bat bi. Zartako K. Okerez banaizek kantuak aipatzen du, non dago buruzoila, Joseina Etxeberriaz, non dago irratiko buruzoila musika jartzen zuen ura eta... Benetan, merezi du entzuteak, Hori esan da, Gregorio Xanti, aldaketa handia, Irribarria... Bai, a ber, jatuko geha. Ez dut pilotakarik jo agurraren egunetik. Gregorio eta Xanti. Oso ondo, Mikel eta Maia, bigarren eskua zegoena izango da, eta hause dio. Beti aurrerantz, noa. Ze urtetan jaio zen Patri Espinar pilotaria? 82, 85, 88, 90. 85. Oso ondo. Abatzuk hasteko? Entzun! Nola du izan aldu begaren kantuak? Salsa number 5, mambo number 5, merengue number 5, tango number 5. Mambo. Bai. Zelan egin zu? Mambo!
Izartu da, dordaki, ondo. Mambo! Este mambo jota bat. Mikel Amaia. Zerritako udaletxea da? Aramaio Eskoriatza Atxondo Arrankudiaga. Eskoriatza. Errebotea. Aramaio. Osondo. Letra. Mikel eta Amaia. Hauetatik zein ez da Gorka Urbizuren kanta bat, teoria bat, bihotz bat, kolore bat, lilura bat. Bihotz bat. Osondo. Amaia, ia memorizakizu, diskue. Teoriaren T. Baurrera goaz entzun? Ni mundu ontan hasi nintzenen, bueno, ja haundi pausua eman unen, jendek esaten ziten naizen bezalako izateko, hortan saiatu nahi baina arte, eta nik uste hori izan dela honena. Norrontzen dugu usta aizkolari da, Odei Espeleta, Mikel Arrañaga, Iker Vicente, Xabier Saldua. Iker Vicente. Osondo. Batzuk. Eta beste galdera bat. Zein eski mota da? Eski osto txikia, eski osto zabala, eski ilauntxua, eski osto luzea. Ilauntxua. Errobatea. Osto luzea. Errobatea. Osto zabala. Osto zabala. Osto txikia. Haundian nola gagote dira? Beste galdera bat. Hauetatik zein kolore ez du? Microsoften logoak horia, urdina, berdea, morea. Morea. Askatzeko aukera. Letra. Bai, a berre, segundu bat, Bai? Ez. Ez. Beste galdera bat orduen. Nola esaten da? Mikel Amaia eskutaketan, legazpin. Altzetan, itxuketan, kuriketan, paraketan. Txuketan. Errobatea. Kuriketan. Kuriketan, osondo. Jon Elena eskatzeko aukera? Bai. Bai, saiatuko zarien. Disko hau atera ondoren ezin dut atzera egin. Jodo, ina behazainera. Tata Martin Erraztik egindako aitorpenak berriara osondo. Tata artistak, hori da. Beste komoin bat irauzeko aukera ere, bai, Hirugarren eskua. Apa behazain. Garai hauetan. Zenbat urte bete dira 2024an, Txillida, jaio zenetik, 75, 150, 100. Osondo. Borobila, bai. Zer marrazi bizionetako sintonia da, hau? Hainbat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunea. Azkau txiki. Bai, Zuek ere harrapatu zenuten hau? Bai, ikuste genuen. Bai. Zer dut da gaztelete? 2000 eta 2001. Ez da guztar. Igual errepikatuta noizbait. Bai, errepikatuta izan. Ditekena da. Ez da teoria txarra. Nola esaten diote pertsona aspergarriari mendatan? Pelelea, petxela, pelustrea edo perretea? Pelelea. Pelele, ez da hori? Ela edo pelustrea. Pelustrea. Venga, pelustrea. Ondo. Abatzuk? Aurrera? Zein da Egoitxurrugaren jaioterria? Mutriku, Markina, Durango, Mallabia? Mallabi. Ondo? Apatxurru? Gebatzuk? Probatu nahi? Aurrera ingo du. Aurrera bai. Uztaiak gora lurretik zerura, giralde batera eta gero bestera, ta bera bai. Ze musikari entzun dugu Ran Robert Ran kantatzen? Morau, Petxi, Joseba Irazoki, Txuma Urugarren. Joseba Irazoki. Morau edo Petxi. Bai, Morau. Petxi. Petxi izan, osondo.
Eta? Txoina. Horrela ingo dugu da. Ez. Jon Helene. Zer da argazkiko tresna hau? Umeen jostailua, erreminta bat, musika tresna edo ehungailua? Ehungailua. Zer da, abako bat ez da. Erantzun bat bikote? Musika tresna. Musika tresna. Hala da bai. A ber. Herri bat ere bai. Garai hauetan. Eta aurrera ingo du. Zer? Ez. Ez aurrera. Ze filmekin erlazionatzen dugu pertsonaia hau? Up. Bai, ondo. Apeko akure maitagarria. Bai, Probatu? bai. Hazen ba? Benetan garen, baino modernoagoak garela uste dugu. Bai, Zure ustez ere bai? Komodinea! Bi komodin behazainera! Indatxu datoz! Ba, markagailuetara goaz, 250 komodina Gregoriok eta Santi, 540 puntu Michelek eta Maiak, 270 eta bi komodin Jonek eta Lenek. Eta zein da zuzena guztia erabakitzeke? Bai. Gregorio, Santi, zeuek erantzuten hasi, Italiako herriak dira. Manarola, Bagnoregio, Positano, Barena, Triora, Telebasce, Pescecoto, Rimandare, Portofino, Pitigliano, Monopoli. Positano. Salernoko probintzian. Mikel Amaia. Pitigliano. Toskanan. Jon Helene. Barena. Letxoko probintzian. Portofino. Ligurian. Mikel Amaia. Manarola. Oso ondo. Jon Italia Helene. iparraldean. 3 eta 3, momentu honetan. Rimandare. Horrek gerorako utzi edo esan nahi du. Italieraz. Gregorio Santi. Bagnoregio. Viterboko probintzian. Triora. Arrizko etxez osatutako herri italiarra. Gregorio Santi zuzen bat. Ez bakit. Zuzen bat. Monopoli. Komodina erabili gabe zu. Monopolian jolastera etorri da. Ez da 50 puntu berantzara. Mikel eta Maia zeuek erantzuten hasi, eta jakin nahi duguna bigarren errondan adi, armarrian arroza edo arroz landarea dute. Bangladesh, Ekialdeko Timor, Guyana, Indonesia, Ipar Korea, Laos, India, Japonia, Kuwait, Sri Lanka, Vietnam. India. Oh. 3 lehoi agertzen dira bertan. Jon Helene. Japonia. Oh. Hemen berriz, krisantemo lore bat. Gregorio Santi. Nik esango nuke... Bangladesh. Venga, Bangladesh. Hau txikiarekin. Bai. 10 punturekin planto egiteko aukera A daukazuen. ber, 610 jarriko eginateke... Ez du balio, behinik. Venga, ez galaituko dugu. Gaina komodin badaukagu. Nik uste... Erantzun bat ez da zuzena. Bai, horratik, nik uste Indonesia bai, ez? Zen? Gregorio Santi, planto edo jarraitu? Indonesia. Jarraitu beraz? Venga, Indonesia. Beste bat. Vale, Vietnam, edo? Sri Lanka, Kuwaitek ez... Ekualdiko Timor. Vale, venga. Ekialdiko Timor. Beste bat. Honekin jara ez puedo, ez? Nahikoa deuz. Ez, baina... Amaiera arte. Vale. Ba, orduan... Sri Lanka. Akats bakarra dago. Sri Lanka. Ondo hori ere... Segi. Vietnam. Laos. Eta bat bakarrik gelditzen da? Bi. Bi,
Akats bakarra bi zuzen. Ipar Korea, bai. Ipar Korea. Ba, ez. Ta Guyana. Komodina dauke, Gregorio. Ba, komodina lebeltze dugu? Bai, badakizu Guyana dela? Bueno, bale. Ez zu bezala, Nik esan nuke Guyana. Bale, ba, Guyana. Komodina, Diana, zu. Hau da, erakustalia, hau. Eta berroita marpuntu gehiago. Eta hirugarren errondan, Jon Helen ezebekasi erantzuten eta Doraemonen asmakizunak dira. Armi arma aria, egodun baleak, denbora makina, kasko egalaria, ate magikoa, babarrun magikoak, zapitaxia, txitxirio berdeak, metamorfosi gailetak, Pinotxoren lorea eguzkiaren argia. Ate magikoa. Ta-ta-ta-tan. Gregorio Santi. Vale, denbora makina. Denbora makina. Mikel Amaya. Armi arma aria. Oso, no? Jon Helene. Kasko egalaria. Elize Txanoa. Gregorio Santi. Bai, babarrun. Babarrun magikoak. Mikel Amaya. Metamorfosi gailetak. Jon eta Helene. Komodin bat. Komodin bat erabiliko duzu? Pinotxoren lorea. Gregorio Santi, azken zuzena dago tabla. Komodina. Komodina. Zapitaxia! Komodina egarria, ondo berroita marpuntu berriz ere. Markagailuak onela geratu dira, 900 puntu bildu dituzte belauntzan, Zarautzi Diakomak 540, 470 behasan. Bi komodinekin zailkatu agatik ere. Azken uneraino bai. Jon Helene, lanak ondo egin dazuek ere, Bai, baina. Pozik? Bai, pozik, bai. Kontentu agoteko moduak ere badaude, baina zer moduzko esperientzia legia miluzera etorri zaharra? Bai, gustora. Bai? Zer gustatu zaizu gehien? Makillajea. Makillajea, Hori orain arte ez da aipatu, begira. Zondo txalo gora, gure Makillajea! Bai. Egan oso fina, gu ere txukun ateratzen gara eta pentsa. Etorri nahiara gurreitzen. Bai, ez da. Etorri hola nahitzen. Eskak, bazora garri. Bai. Segi horretan, behazen Eskerrik ikusi dut gar. asko! Batzuek. Final erditan dituzue. Gregorio eta Xanti belauntzarra batetik. Sekulako erakustaldia eman da, Komo, ina, zertarago? Zakiena badaki. Mikel eta Maia berri. Larri. Doraemoni errezoka. Ate magikoa zabaldu da. Larri. Eta sokatira atarian gabiltza. Gregorio eta Xanti nabarren puntu gehiagorekin. Mikel Amaia, zuek erantzuten lehenak. Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Nola du izena, zientzia, teknologia, ikerketa eta berrikuntzari buruzko Euskal Telebistako saioak? Teknopolis. Zuzen. Zenbat hilabete daude milurteko batean? 12.000. Osondo. Nor da, haur eta gazte literaturan lan ugari argitaratu dituen idazle adunarra? Patxizu Bizarreta. Juan Cruz Higuera Bide. Zerk pixatzen du gehiago? Kilo bat gurinek edo kilo bat lumak? Berdin. Berdin. Ze idazle estatu batuarrek maite zituen San Ferminak? Hemingway. Hemingway, ondo. Nor da, Realeko emakume futbol taldearen entrenatzailea? Natalia Arroyo. Zuzen. Bi aizpa dira, bat nire ize bada bestea ez. Zer da bigarrena niretzat? Ama. Ondo. Usaimena, ukimena, entzumena eta ikusmena. Zein falta da? Daztamena. Ondo. Ze kirol egiten zuen Roger Federerrek? Tenisa. Ondo. Legazpiko zein idazlek itzuli du Moby Dick eleberria euskarara? Paso. Juan Gartziak, Larresoron bazaude, ze lurraldetan zaude? Nafarroan. Lapurdin. Panamaz gain, zein beste herrialderekin da mugakide Costa Rica? República Dominicana. Nicaragua, ze koloretakoa da Teoren petoa? Urdina. Naranja, zein hilabetetan ospatzen? Hori, ez da gitaratu, Teo miluzera doa. Emagun, ez da? Ez dugu Teo behar Mikel Amaia eta Gregorio eta Santirekin. Hau pasuek, Mikel Amaia.
finalik ez. Penatxu apur bat? Pixka bai, baina. Pixka, baina aurrera egin duzen, aurrera egin da, oso pozik. Hau pasuek, zebet ikusteko dagoz. Eskerrik asko. Finalean dituzue Belauntzako Dordoka Ninja bi. Ondo gaurre, Dordoka gortzik ez du, baina hauek erakutsi dituzte. Pozik? Bai, oso. Indako lanarekin arro egoteko moduan zarete. Orain, lana borobilduta, gaur Belauntzara 108.125 euro! Eta publikoa ere arro egoteko moduan, Toki Ona institututik, beratik, ondo! Gregorio eta Santi, bueno, etxeko ideialdi aurretik gurekin bat egiteko eta aplikazioaren bidez hemen azkarrenak saria izaten du eta gurekin bat egin eta azkarrenan ordan. Gregorio, Santi, entzuten danien, 1 urte biziko zarazu. Lasai zabiltzen ine ondo edo hueltaka edo. Nahi bai ez da, 1 urte bizi? Nahi ez. Bueno, ez. Aiatu pixkat gutxigo, baino itxura honakin. Itxura eta osasuna. Hori, bai. Eta dana eukita, 1 urte, ondo egon da? Bueno. Luzetxo. Bai, igual bai. Luzetxo, bale. Ja nekatuta, na. Hori igual bai. 80? Largo eta mar? Bai, hori bai. Oso Gregorio Santi, adiz sorteon, 90 urtera iritsi dira. Denbora. Clint Eastwood, bai edo ez? Bai. Fidel Castro. Bai, edo ez? Ama Teresa Kalkutakoa. Bai. Barandiaran. Catherine Hepburn. Bai. Nelson Mandela. Ez. Yoko Ono. Dolores Ibarruri. La pasionaria. Charles Chaplin. Bai, ez. Bai, igual, bai. Pero... Oteiza. Ez. Igual, Cary Grant. Bai, nik uste bai ez. Bai, venga, bai. Egi ez datu egingo dugu? Ez man. Zazpiakatz. A ver, kenduko Dolores, Cary Grant, nik esan guke... Charles Chaplinek kenduko deu. Bai, Clint Eastwood iritxalda. Agunea pasa, aguna. Bai, estatu, bai, venga. Akatz? A ver, Clint Eastwood, bai, txoen. Yoko Ono ez, Catherine Hepburn ez. Eta ez. Horregan, bai, bolsak idazte ditete. Amaz Kalkutakoa kenduko deu. Bai. Eta, Jose Barandian, bai. Igual bestiak ez, eta bestiak guztik ez. Ja. Zer, dena kendu Jose Miguel Barandiaren ez ezik? Bai, venga. Venga, bai. Egi ez datu? Zazpiakatz? Jesus, berriro. Venga. Fidel Castro, bai, ama, bai. Catherine Hepburn, bai. Dolores... Ibarruri, nik uste baietz. Bai, eta jazta. Hola. Bai. Ezakit. Joko Ono ez uste, hola. Pues den bogei ozoko. Gregorio eta Santi, amaikakoa kokatuta, urrezko galdera. Estatu Batuetan jaio dira bi. Denbora, ondo ikusi zerrenda, eta aukeratu bi izen. Estatu Batuetan jaio direna. Nik uste Clint Eastwood, Clint Eastwood eta Clint Eastwood, bai. Catherine Hepburn igual ez. Charles Chaplin ez. Cary Grant edo Catherine Hepburn. Nik Cary Grant ez duk esan. Ba, Catherine Hepburn jaio da, bai. Bai. Zemuz? Gaizki. Bueno, oso ondo. Zentzu nahi duzu, Atzera eta aurrera, Fidel Castro. Eske... Bai askore muan geratu da, zuzena da? 90 harrapatuta, orduan txehiltzen, bai? Dolores Ibarruri, aurrera eta atzera. Pasionaria. Eske igual bizi. 90 urtera iritsita. 93 urterekin hiltzen, zehazki. Jose Miguel Barandiaran. Hore bai. Bai.
101 urte bizitera iritsi zen, apaiza. Antropologo ezinbesteko Euskal Herrian, Katherine Hepburn. Baiezko eremuan. 96 urte zituela hil zen. Bere biografia bat irakurtzen nabil mundiala. Cary Grant ezezko eremuan geratu da. Gazte gogoratzen dugu da gero ilez zuriarekin eta beba, Ezezko eremuan zuzena da? Ondo bai, 92 urterekin hil baitzen. Chaplin ezezkoan geratu da, zuzena da? 98 urtera iritsi zena. Clint Eastwood. Ezezko eremuan, zuzena da? Hortxe agatxak, Clint Eastwoodek 94 urte beteko ditu aurten, Nelson Mandela, 95 urte zituela hiltzen. Yoko Onok 91 beteko ditu, edo bete ditu, barkatu, dagoeneko. Jorge Oteiza 94 urterekin hila, eta Ama Teresa Kalkutakoa barkatu, 90 urtera iritsi gabe, 97rekin hiltzen. Ondo. 150. Bai. 150 euro. Afaritxu bat gaur. Miluzetik atera eta afaritxu bat. Gregoriak eta Santik. Edo 1000 eurorekin. Hobeto, afarion bat. Beste ez zer. Urrezko galdera. Gregorio Santi. Galdetu duguna da, Estatu Batuetan jaio dira 2. Batzukin ez daukagu zalantzarik noski. Baina beste batzukin bai. Clint Eastwood, aukeratu dugu. Ziur? Bai. Clint Eastwood. Bai? Estatu Batuetan, San Francisco. Da gaztetan bakero eta zeona. Ondo. Chaplin entzun dugu, Cary Grant entzun dugu. Chaplin ez. Chaplin ez. Hori Londresen. Hori da. Chaplin Londres. Cary Grant? Nik uste Inglaterran jaio zala baita ere. Bai. Katherine Hepburn? Hori duze Boston, hortik jaio zan, Philadelphia. Bueno, Philadelphia pelikula ditzu, baina ezakidan jaio zan. Gregorio Santi urrezko galdera. Katherine Hepburn, Estatu Batuetan jaioa. Hau pasuek 1000 euro bai, ez? Zuzena da? Gregorio Santi, plazerra beti dizuekin,